Nun eta nola ikuste duzu zure burua 10 urte barru? Gureko neuke, hemendik 10 urtera, baserrizeri lotutako hasita daukadan proiektu hori ja guztiz egituratute eukitie, eta 10 izango neuke. Ume 2, 3. Igual Euskal Herri independienteko lehendakari izango zara, 10 urte barru. Ni gure honeke barne ministroa izan. Ni badakit mendekue txarra dala, eta mendekutik ezin dela ezer eraiki, badakit. Osea, badakit argidekot. Baina nik Euskal Herri independienteen botererik eukiteko aukerari baneuke, mendeku txiki batzuk hartuko neukez. Basarratuko neukez, emakumiek sartu ezin daben soziedadiek, eta holako gauzak. Holako gauzak ima neukez. Eta horretarako ertzantzagaz joango nintzeke kaletik, eta esango neuke hori. Taria. Euskal Ribierari buruz ari ginen. Bai. 10 urte barru, bertan. Inoz nire bizitza asentatzen bada, ze batzutan zalantza dekot nire kaosa inoz ordeneuko dan, baina hemen ordeneuko dala pentsetan dut. Asentatzea da bikotekidea? Kapustakit, ez dut inoz euki. Bikotekide serio iraunkorrik. Sinonimo izan daiteke? Ez, norbera asenteu behar da, ez? Eta zu holan baldin basauz asenteut eta ondo oso erreza da, oso erreza da baten bat opeti, hombre, hain erreza bez, baina nik ez dut sinesten beste persona baten maitasun utzek hankak ekarriko deutuzela lurrera, eta oin esango dugu jente, hemen hau neska zarra. Jentik esango dugu nahi da bena. Azkenengo urtien 6 azpialdiz galdetu doztie nire orientazio sexualari buruz. Gertatzen ari alda, zenbait jentek pentsatzea feminismoa deitzen dugun horrekin batera munduaren ikuspegi lesbiano bat dagoela. Ikuspegi queer bat. Nik ez dut uste dagoenik. Osa, ni gaur arte enaz inoz emakume batega soera joan. Ez dakit gaurtik elkarrizketa emititzen da egunera joango banaz edo ez. Eta feminista naz. Ni enaz heldu lesbianismo politikora ez antzeko ezetara. Baina irakurten baduzu el pensamiento heterosexual, egize da eta pentseu eraiten deutzu, zure bizitzako momentu batzutan, sartu deutzuela hemen, sakilen deseoa, ez? Nik ez dut hori sentitzen, eta esaten dut, ondino falta jat lesbianismo politikora heltzeko, edo ez, edo igual inoz eratuko naz emakume bategaz, eta ez da izango erabaki konstiente politiko eta teoriko bat, ez dakit zingo duten bizer. Nola izango da? Baina feminismoa da feminismoa, eta lesbianismoa da lesbianismoa, eta batzutan batera doaz, eta beste batzutan, ez? Kurioso, zegiten gari gara kontu hauei buruz.